Bai, Ana Naiz, Arrasibua, eskola publikoan ere badara bat amabost urte gutxi gora bera, eta horrein honetan esanduko dizuet, gutxi gora bera gure eskola norakoa den ikas komunitatea da, gure eskola. Ia da, ia eskola. Ez dugu horretan. Ikas komunitatea dela eta nekanek esaldu behar bezala ere nago, ba, elkarrezketaren ere maritzen oinarritzen gara eta eskuntza dialogikoan ere oinarritzen gara. Parte hartzaile pilo ditugu bai eskolan bertan eta kanpotik zein familiak parte hartzen dute, voluntarioak institututik ere ikasleak etortzen dira gurekin lan egitera. Eta ba, izara bertzalea bat nik uste dutu eskola gehiago bezala, ezta? Ba, gizarte arroa aldaketa dauden bezala, gu ere eskolan behar ditugu. Vale, noiz eta zerbaitik hasi ginen proiektua garatzen, pues adibidez, orain dela urte batzuk, aurrezkuntzen eta erregoren zikloan proiektuka lan egiten zuten. Baina, ikusi zuten ere hezkuntza proiektuan berriztu behar zutenean, bueno, izan behar duen ni bakarrik orain dela hiru urte nagoela eskola. Orduan haiek adostu zuten hildo beretik joatea, ba, eskola osoa. Orduan horregatik proiektuka lan egiteko zera zuen, ezta? Eta formakuntza izan genuen, Barakaldoko berretxegunetik, Berta Basegoela eta Susana ere, egon ziren gurekin lan egite, eta bidea zabaltzen. Gure benturran, ba, betuko moduan, ba, metodologia berria denez, pues, gauza pilu daude, ezta? Zelan egin, zelan kurrikuluma beteko dugun, zelan aztertu, zelan ebaluatu, baina bidean gaude. Egia esan, esan behar dizuet, ba, guztia proiektukaz dugula egiten, orain bidean gaude bai daude proiektu batzuk, edo bideratuta daudenak eta testu liburuak aldi berean erabiltzen ditugula, kentzea daudela, baina horretan gaude. Nekaren esaldu zuen bezala, edo esaldu duen bezala lehen, haien aspaldi dara metela eta beste maila batean daudela, ba, gu, orain ikasten, ezta? Eta bai ebarazio irizpideak, baina forma desberdinak edo berriak ikusi edo aztertzen ditugu da orain, ezta? Zaintasuna, ba, metodologia berriari beti beldurra diogula zergatik, ba, gu beren nahi dugulako egin, ezta? Orduan ez dakiko, ez dugu kontrolatzen, ez daukagu kontrolpean, orduan hori ere gure zailtasun handia izango da. Ikaten tresna menperatzea askotan erabili behar ditugunean, ba, trabatzen dira, edo ez dira ez dute funtzionatzen, edo ez dugu menperatzen zuzenean zera proiektu, programaren bat, edo dena delakoa. Eta azken, gure zailtasun handiena da, gu, edo, pentsatzen dugu goienok, dena kontrolpean izatearena, hori ere zuek esalduzu duzuen moduan, ez da? Hori gure zaitasun handiena dela, normalarena, ez da? Eta, bueno, horrein dut, proiektuaren laburpena azalduko izan ego zuen egin zerreko nahi zaitasun. Honetan, azalduko izuet, zelan zenbat denbora mandu genuen, zelan aztertu genuen, nortzu parte hartu genuen, nola ebaluatu dugun, esan behar dizu eta erronka zela lehenengo maiako proiektu baden txikiak direla, zei urte, bo, zei urte, zazpi, depende, errepikatzalea dauden edo ez. Gure asmoa zen haien zera da. Gogoa dituzte gauza bat beti normalen urte betetzen ospatzearena edo jaiak edo merendolak eta horiakoak haientzako oso importantea direla. Orduan, haien erronka esango zen, bigarren mailarako merendola bat edo askari bat prestatzea. Zer egin genezake horretarako. Orduan, azaluko, bueno, lehenengo azaluko dizue. Baina ikusiko duzu zuzenean, eh? Lehenengo proiektua.
ba, zer behar dugu bigarren mailan ikasleen zat, askaria prestatzeko. Suposetan da. Eirurogei zaio inguru eman genituen, matematika, eskuntza gizarte eta naturaloak ere hartuta. Parte hartze hartu genituen, hartu genuen irakasleak, Aitzi Berlanderetan izan ginen gehien bat buruz bagiak edo proiektua antolatu genuena, baina beste guztiok parte hartu zuten. Informazioa bilatzea, hautatzea eta antolatzea zen gure lehenengo erronka, ezta? Eta lantaldea respetatzea eta aurrera eramatea ere taldeko lan mundua, ezta lan kooperatiboa. Ebaletzeko tresna berriak ere erabili genituen. Atasak, gure proiektuak desberdintzen dira atasa desberdinetan, orduan hasierako atasa hurbiltzeko markatu. Ba, horre ezagutzak erikaietien eta ez, nondik abiatu abiatuko ginen ari ez. Zemenendo lakspertzeko, ba, likagaiak azartu behar genituen, eta horretarako horrekin genuen lakbuk, azaket ezagutzen duzuen, bada, kapeka hundi bat, no jolasa moduan ere lantzen ditugu elikagaien atal desberdinak. Ba, daude jatorria, hemen galderak daude, pentsatu eta erantzun, ba, hien asmatzen dituzten galderak. Hemen ere, ba, daude, zera, berkularekin jartzeko, ba, beraien berkuratzen duten dieta horrekatu bat, edo esan alda, baskarerako ere, jatorduak zentzun ziren eta zein horretan ez zen gutxi gora bera, non gordetzen zire oskailuan edo armairuan, depende likagaien horakoa zen, eta guri guzti hori beraiek egin zuten, eh? Eta bideratzeko ere PowerPointa asmatu, gero horrela guztien dizuet ere PowerPointa. PowerPointa egin denuen. Eta ba, edukiera tasak, ba, edukiera tasak, edukiera joraz, ba, menu horrekatua sortu behar genuen, sukaldaritzan munduan ere sartu ginen, aztertu genuen ere eskolako sukaldariak eta joan ginen elkarrizketa litera, prestatu genuen lehenago, zer nahi genuen galdetu, zer aztertu nahi genuen, eta benero beraiek preparatu zuten bideo eta guztiz. Menuak erabaki hori da, nola sukaldatu, nola orkestu, edukagaiak, menua erabaki genuen, guztien artean, elikagaiak aztertu genituen eta gero non erosi behar genuen. Ekonomiaren aldetik ere, kontutan hartu behar genuen, 50 euro bakarren egotela erosketak egiteko. Orduan horiek ere, kontutan hartu behar zuten, zenbat gastatzen genuen, zenbat behar genuen udara eztik, edo zenbat erosi behar genuen, orduan horiek ere, kontutan hartu behar zuten. Guztiki, online egin genuen, eh? Eskolako zukaldariekin egon ginen hitz egiten, beraien prestatzen mailak eta txukuntzen segure gara esan zen jatetzea, orduan aztertu zuten nola kokatu aukia, nola kokatu mailak eta menua, lapuka erabiltzen ere, menua erabaki genuen guztion artean, eta erosketa online egin genuen. Zer, klar, gure eskola ez dago zentruan, bada, piti bat aparte, orduan, klaro, pentsatu genuen bat. Zer nahi ingo dugu, joango gara guztiok supermerkatura, bada, izan daiteke rollo bat, ze gartzen gara, ez gara gartzen, bueno, lehenengo maiako gumeak, eta, bueno, azkenean, erosketa honen egin genuen, eta, ahi superpozik, ze ikusi zuten, etorri zen mutila, eskola esartzen, bero, eta, ezera, fogonetarekin, bultza guztiekin, eta gure gela erasartzen, orduan, flipatu zuten pinin bat, zuri normalen etxean bat daukate, baina eskolan, erosketa horrein, ez normalen ez da bila. Eta pentsamendu errutinak ere sartu genituen. Zer ikasi dut orain arte, zer da gehien kostatu zaidana, eta gehien bat interesatzen zaiguna, zelan sentitu garen. Horretan, zer depende nola sentitu garen, erantzunak guztiz ezberdinak dira. Batzuk, poteretsuak sentitu ziren. Beste batzuk, galduta. Beste batzuk, ezekitela ezer, ezurtela ezer ikasi. Baina, bueno, guzti hori, eztabaidatu genuen, edo hitz egin genuen gara, eta erantzunak oso interesanteak izan ziren horretak. Eta azkenengo atasak izan ziren askaria prestatzearena, jatetxean antolatzea, fotokul bat prestatu genuen ere esartzean eta ongi etorrian batean, bezera jasotzeko, askaria zerbitzatu, sukaldea eta jatetxea batu eta zenarketa egin
taldeko lan enemigos eta banakako lana ere egin genuen. Hor dago dauden bideoak, gero erakutsiko dizkizue. Azkeneko hausnaketa, evaluazio egiten, taldeko lana, zer egin dugun ondo, zer egin dugun kilikolo edo txarto, eta zer sentitu gara berriro ere. Beti galdetzen dugu hori guretzako oso importantea zelako ere. Haien ondo egotea edo zer sentitu diren gauza desberdinak egiten. Batzuk oso onak direnak matematiketan eta problemetan eta ez dakiz zer, honetan guztiz galduta zeude. Eta aldiz, ba, arazo larriak zituztenak eta behar bereziak zituztenak honetan gustora egon ziren. Aurreratu zuten pilo eta gainera haien arteko harremana desberdina izan zen ere. Zer zan berdina maietan egotea edo beti entzatea ba, iru gehi bi bost dela besteari txartu egin duzula eta ez dakiz zer, baizik eta fu, zergatik ez dugu jartzen emaia horrela eta moro bine egiten dugu eta ez dakiz zer beraien zera sentimendu da guztiz desberdina da. Bale? Frustrazio hori askotan desagertzen da. Errubrika ere erabili genuen azkeneko balantzia egiteko. Dieta orekatua, elikagaien aurkezpena eta taldeko lana eta gutxe ikusten duzu bezala. Haien bat ikusten zuten marrazki, ez da? Nez eta gu azaldu bakoitzak zer egin behar duen eta kriskaz bat batekin edo isa batekin markatu behar zuten non zeuden. Eta haiek ikusten dute, haiek non daude. Zer ikasi duten, zer egin nahi duten, edo zer lan sentitu diren. Vale? Eta gure aurkizasunak eta ikasleen esan zer urduri sentitu zirela, boteretsu, ondo edo posi sentitu ziren. Ikasi behar dute ikideak errespetatzen, zer arazoak egon ziren ere horretan. Eta ikasleena, erakasleena, ba, motivazio ezberdina eta lehenan egon dela, zer bi talde egin genituen bi maia, eta motivazio desberdina irakaslearen aldetik, beraz, proiektua desberdin atera zen. Umeek autokritika egiteko zailtasunak izaten dituztela, ez daude ohituta horretan, orduan bidea egin dugu. Atzerbeko ikasleek azkeneko atasetan gustora egon dira, eren azaldu duana, eta lan handia dela proiektua prestatzeko, zer, bazen gure leheneko proiektua, beraz, lan handia da, esfortzu handia da, eta, baina, bueno, ondo hartu dugu. Eta hori bada lehenengoa, aurkezpena. Eta horren azalduko dizuet nola egin dugun haiekin gelan bertan, bale? Ibaitzen behitu genuen, hitz potente bat, Ibai berekin lotuta, eta nola Masterchef zegoen horretan ere, Masterchef, txikirikin, eta ez dakizek, bon, Ibaitzen pasmatu genuen. Eta zer behar dugu, gelarra nahiako behi, askaria prestatzeko. Horrenekos, aztertu bat dituen lanbidea, nortzu partartzen dute, askari batean. Jatetxe batean bazoaz, nortzu da lan egiten dute horretan. Badira, zertatu ginen zerbitzarietan eta zokaldarietan, baina gero, erosketak egiten ditugunean, edo kartzen duena online erosketak egiten ditugunean, horiek ere aztertu genitu. Eskolako zokaldari elkarrizketaritean, denegoz prestatu behar dugu, informazioa hartu, edo ze galderak egin nahi dituen, txosten bat egin, bakoitzan egiten zuen taldeka, denegoz taldeka egin genuen, eta batzuetan taldean bian egiten genuen da, eta beste batzuetan talde txikietan. Eta informazio guzti hori antolatu genuen. Menua sortu genuen, talde txikietan haien ideiak atera zituzten, eta gero txikietan batean adostu genuen menua zen zen. Izan zen aukeratzeko bakoitze jarri genuen lehenengo platera, bigarren platera eta hirugarren platera eta postrea. Eta bakoitzetik bi aukera jarri genitu. Homen dago, bi platera eta, eta edateko agia da. Menuari forma egiteko, forma desberdina guzti hori ere, arbala desbentadarekin egin genuen, ze gero bedean ginen nien e-mailez, bigarren maiako egin. Eta joan ginen ere, ara, zera, alien aukera jasotxera. Hemen dago, informazioa jaso, eta atolatu genuen, zera, taulan. Eta horren hemen, pentsamendu errutine ere sartu genuen. Zer ikasi dut orain arte, zer kostatu zaigu gehien,
eta berriro kutsera segitu nahi zen. Horretan. Rol banaketa hasi ginen egiten, batzuk zerbitzariak izan ziren, beste batzuk sukaldariak, eta esmatu genuen argazkilaria ere, fotokolori egiteko. Metre, zerbitzarien artean, bi metre zeuden, eskata mutila, eta horiek arrera egiten zuten beste kasiei. Eta hori ere entzaiatu genuen. Antzeko moduan egin genuen gelan bertan, egun bat denago. Eta sukaldariak egon ziren sukaldean, horiek egon ziren haien lanak egiten. Zerbitzarien jola, zera egiteko, prestatu genuen ere jolas bat online. Fe informatika dolara joan ginen, bueno, elbego zantzatu genuen gelan, eta gero joan informatikara joan ginen. Eta bada, ez dakit, nola wifi-a ez dagoen, pues ezin dugu. Bueno, eta sukaldariak aztertzeko ere, YouTubeko bideoak, ba, errezetak euskaraz egiteko, errezetak, ume baten errezeta izan zen, ez dakit ikusko dugu, nire ikusten. Eta argazkela egin ere, aztertu genuen eta adostu genuen zelan egin. Egin genuen urmaik undi handi bat, guztion artean eta izan zen gure fotokola. Eta gero ere aztertu zuten egin bakoitzak, adostu zuten, nola etorri, sukaldariak izan da, edo zerbitzariak izan da, nola jantzita etorri behar ziren. Eta argazkilaria ere. Aurre kontua, eman genien 50 €, erosketa orain egin genuen, lehenengo menuaren zera adostu genuen, eta arbelan bertan idatzi genuen, bakoitzetik, elikagai bakoitzetik zen bat behar genuen. Jakin da ere, ba, aurretik, bigarren mailan egon ginela, hartzen datuak, ezta? Ba, hogeitar, kudepa da izteko tarte bat, edo tarta bat, edo ez dakit zenbat izan genuen, orduan, kontutan hori, hori kontutan hartuz, eskaera egin genuen, online, eta gero entzegua. Entzegua, leheneko segin genuen gelan bertan, eta prestatu genituen mai guztiak, eta antzestu genuen asko nola zat harrera eman beste ikaskide egin, ezta? Arratza, leo, ongietorri gure jatetzera, eta ez dakiz ere, eta duan ongietorri egitean, fotokoran jartzen genituen, argazkiak dira eta desatzen ziren haien lekuetan. Eta, goz da, azkenengo guna, goiz egin zukaldariak azkariak prestatuko dute, gauza batzuk prezeu den, beste batzuk momentuan egin behar genituen, eta zerbitzariak gela txukundu zuten. Eta arratsaldean, zukaldariak falta zena amaitu zuten zukaldean, bertan geratzen ziren, ez ziren etortzen gure gelara, eta zerbitzariak falta zena ba, baintzea edo zukuntzea gela, eta zerbitzatu eta amaitu eta azkaria eman. Gero guztion artean batu genuen guztia. Eta azkenako ebaluazioa, talde bakoitzak bere ebaluazioa egiten zuen, eta gero eman komunean jartzen eman. Bale? Zer egin dugu ondo, zer egin dugu klikolo, eta ez zela zenditu gara. Bale? Errubrik alere erakutzi dudana, eta hau zen amaierako bepuntaren. Eta hemen gure bideoak zuek ikusteko. Lehenengo ataza, bazen goratzen baduzu edara informazioa bilatzea sukaldariekin hitz egiten, eta bigarren mailako egin gure menua aurkezten eta haiek aukeratzeko.
horrein gatu azokan izango da, zenbat tarta baina berikne, zenbat Coca-Cola, zenbat zuku, bolatera zegoztia, egon ginen bideoak ikusten eta, lan bideoak aztertzeko, haien kontatzen zuten mahi guztiak eta altriak, egon ziren aztertzen. Fotokola prestatzen gorra nahi dudia, guztion artean egin duen, erosketa online. Ezan egin guztiak aurrea. Eta eskatu hori duen. Eta lan zukalda ere erositakoa, ordenatzen, bauzkailoan edo armairoan, behar zen legua. Hori bat zen hasierakoa. Eta orain, azkena da, gure azkeneko produktua lortzeko, eguna bertan. Nik ez nien ezer lagundu, eh? Berai bakarrik egiten zuten. Zukaldatzen goizean, lehenago ere adostu zuten zer nahi zuten egin. Hogitarteko bat izan zen pianoa. Beste bat izan zen bananak malostu zuten eta pirata moduan jarri zuten. Hor malosten ari dira eritxoa. Hemen zerbitzariak aliemaiak eta gauzak txukuntzen eta hor daukate papera, badanera desberdin, aukera desberdina zeuden eta buruz ezak egon zer askatu dute bakoitza, hor da nintzik genitu dena emainan ikusteko zer eman behar ere. Bueno, nik ez dute. Beti zartzen gara da, ari egiten. Arrera egiten, zerbitzariak. Aukeratu zuten merkeak, aukeratu zuten ezberdintzeko txaliko bat ekartzea. Zerbitzariak bazeude kamiseta zuriarekin, baina merkeak txalekoarekin. Hola daude zerbitzatzen. Batxu galduta, ikusten duzu gure. Beste batxuko zorren zuten, zerbitzatzen eta amaitzen zutenean zukua edo irabiatua hor zeuden berriro botatzen. Argazkilaria, igual pendre una argazkia atera zituen, horrek uste duzuen eskatzo hori, argazkilaria da. Eskerrik asko.